hizkuntza publiko eta euskal hizkuntza euskaldun bat aldarrikatzen dugulako eta aldarrikapen hau ez dator inola zere bat lonze eta Partido Popularrak jarri nahi duen lonze legearekin eta guk eskatzen duguna hizkuntza eragileek eskatzen dutena hoize bera da hain zuzen lonze legea ez aplikatzea eta ez aplikatzeaz aparte desobedientziara ere jotzea. Ezin dugu inolaz ere onartu lonze herri honetan aplikatzea. Beraz, gure ideia da guztiok adoskarita desobedientziara jotzearena.